Bueno, otoitza. Otoitzera konbidatzen gaitu jaunak, Jesusek. Egiten dugu otoitzik? Badakigu otoitza egiten? Zer da otoitz egitea? Eta zertarako? Itaun asko dira. Itaun asko. Zer gertatzen da gure munduan? Gure munduan otoitza ahaztuta dagoala. Esteko polako balio garrerik. Esteko almenik, esteko gogorik, otoitza zer da, zertarako da. Ez dakigu. Horregatik, alboratu egin dugu, itxi egin dugu, ez da. Gogoratzen dugu inoz, antxinekoak, eta zuek hemen gogoratuko zarie, gure baserrietan, errosario santua, errezetan zan, ez da. Oin hori bestugu egiten. Eta batzutan barre egiten dugu egiten abelako, errosario arrezatu. Oin beste guza batzu dagoz, hori bez. Areri barre, oraingo eginez ezer. Zepena. Baita be, zer gertatzen da gure bizitzan? Beste punto bat oso importantea. Isiltasuna galdu dugu. Isiltasuna egitea. Isilik egon. Hausnartu gure barrua. Zer dago gure barruan? Zer gara gu gure barruan? Isiltasunak basarritan eta elizan bertan bildurgarri izaten da. Ez dakigu zer egin. Isiltasuna galdu dugu. Ez dakigu zer egin. Agobiatu egiten gaitu isiltasunak. Baita be, beste alderditik, begiratzen dugu beti, enpresak egiten dabe moduan, ez da? Errendimentua edo ez dakizelan izaten dan hori, ez da? Guk egin behar dugu hau lortzeko. Egin behar dugu bestia lortzeko. Eta sarritan guri otoitza hoiz izaten da. Ai jauna, osasuna emoizkuzu. Bueno, ondo dau. Eta hilten bada? Jangoikoak eukiko du kulpa? Bueno, sarritan otoitzean efikazia hori nahi dugu. Berehala. Eta ez gara konturatzen, otoitza hori izango da, baina hori baino gehiago dala ez da. Gure kristau bizitzan ezin dugu pentsatu otoitza heriotzako bidea dala edo heriotzarako. Bizitzarako baino. Behantzatu behar dugu otoitza ez dala egin behar bakarrik. Otoizleak izan behar dugu. Otoitza gurekin bizi behar da otoitzak. Jesusekin bizi izan eban lez. Gau izan behar dugu otoitzean bizi zendogunak. Ze otoitza bizia bera da. Jesus bera da. Berarekin bat egitea da. Horregatik behar dugu otoitza? Bai, behar dugu. Eta zertarako behar dugu? Lehenengoko gauza, gure bokazioa, kristau bokazioa suspertzeko. Gure barruko almenak, gure barruko isiltasunak, gure barruko bildurrak ataratzeko. Hau da, heldutasunean bizitzeko, bihotza samurtzeko, gizakiagoak izateko, otoizleak izan behar dugu. Ez pentsatu bakarrik aburrimentua edo takizelako gauzak egiten dugu zala otoitz egiten dugunean. Jaunarekin ezin gara aburridu. Jesusekin bat egin da bagagoz, zoriontzu gagoz, posi gagoz, otoitzean gagoz. Otoitza behar dugu bai, gure barruan isiltasuna egiteko. Eta gozatzeko isiltasuna. Serenidadea, deskansoa, atsedena. Behar dugu otoitza bai, bizitzeko, jai egiteko, bai, jai egiteko. Egunokaz jaiak handa hemen daukaguz, jai egiteko bai behar dugu isiltasuna eta otoitza. Behar dugu otoitza, adi egoteko,
zer dator? Zer dakar Jesusen esperientziak? Superficiali horretatik barrura sartzeko, gure bizitzan sartzeko. Otoitza behar dugu bai, bakotxa barru-barrutik liberatzeko. Persona izateko, gizakia izateko, eta gizaki hori izanez, jangoikoaren, aita ama jangoikoaren aurrean zoriontsu bizitzeko. Jesus bizi izan zanlez. Eskerrak emoteko, kreatzaileari, jangoikoari. Konturatzen zari otoitza ez dela bakarrik, berba batzuk esatea, gauza batzuk esatea, bizitza bera da. Sinismenetik Jesusengandik bizitzea. Ze polita esan duzkun, Jesusek barru-barrutik eskatzen duzkuna ez da. Eskatzen da benak, ez jako emongo, emoten dagoia. Guk eskatzen dugunean ja hartzen gagoz. Bilatzen gagozanean ez da gero etorriko, ez, ja orain, badator, datorrena, bildu, batu, aurkitu, lortu. Eta deitzen badugu, deituko dugu, baina atea zabalik daukagu ja, atea zabalik daukagu. Bueno, senideok, muruetarrok eta telebistaren bidez ikusten zagozanok. Izan gaitezan otoizleak. Izan gaitezan otoiz bizitzako personak. Izan gaitezan zoriontsuak, pozez bizigarenok. Amen.